Egun on guztioi. Gipuzkoako soziometro berriaren datuak ematera nator eta soziometro honen arabera Gipuzkoako herritarrek konfiantza erakusten jarraitzen dute beraien egoera pertsonalarekin eta baita ere lurraldearen etorkizunean. Egoera ekonomiko pertsonalak 10etik 6,79 puntuko bataz besteko balorazioa lortzen du. Gainera, inkestatutako pertsonen 82,3ak 6 edo gehiagoko nota eman dio bere egoerari eta 80,5ek uste du datorren urtean bere egoera egonkor mantenduko dela edo hobera egingo duela. Inkesta berri honek horrela ongizatearen eta bizi kalitatearen inguruko pertzepzio positiboari eusten dion gizartea erakusten digu. Pertzepzio baikor horrekin batera, inkestak baieztatzen du baita ere etxebizitzak eta gai ekonomikoek herritarren kezka iturri nagusi izaten jarraitzen dutela eta horiek direla hain zuzen datozen urteetarako lurraldearen erronka handienetako batzuk. Soziometroak ongizateari eta egoera pertsonalari buruzko pertzepzio positiboa mantentzen duen gizartea islatzen du, baina aldi berean Gipuzkoak datozen urteetan aurre egin beharko dioen erronka kolektibo handiez guztiz jabetzen dena eta exijentea dena ere bai. Horrela, etxebizitza lurraldearen erronka nagusitzat jotzen du 75,8ak, baina badago aldea arazoaren pertzepzioaren eta honen eguneroko bizitzan duen eragin zuzenaren artean. Izan ere, arazoak pertsonalki eragiten diela dioten pertsonen ehunekoa 22koa da. Hala ere, errealitate hori nabarmen aldatzen da gazteen artean. 18 eta 29 urteko bitarteko pertsonen artean etxebizitzaren arazoaren eragin zuzena 40,4ra iristen da. Eta horrek berresten du belaunaldien arteko erronka handienetako baten aurrean gaudela. Baita gure gazteen emantzipaziorako eta bizi proiektuetarako funtsezko auzi baten aurrean ere. Ekainaren 25etik uztailaren 1 bitartean, Gipuzkoan bizi diren 18 urtetik gorako 1.500 pertsonari telefono bidez egindako inkestak herritarrek hainbat gai sozial eta politikoren inguruan dituzten iritziak eta balorazioak jasotzen ditu. Egoera ekonomiko pertsonalari emandako 6,79ko puntuaketa azken urteetako serieko daturik altuena da eta joera positiboa mantentzen dela erakusten du. Pertzepzio positibo hori bizi mailaren bilakaeran ere islatzen da. Herritarren 51ak uste du bere egoera egonkor mantendu dela azken 12 urtetan eta hobera egin duela uste dutenaren ehunekoa 21,5koa da. Abenduko neurketan baino puntu bat gehiago. Aldi berean, egoerak okerrera egin duela uste duen pertsonen kopuruak zorionez murrizten jarraitzen du. 2023ko irailean erregistratutako 37,4tik gaur egungo 26,8ra igaro da. Hau da, 10,6 puntu portzentualeko jaitsiera izan du 3 urte baino gutxiagoan. Oro har, lurraldearen inguruko pertzepzio positiborako joerak bere horretan jarraitzen du eta zenbait adierazletan aurreko neurketekin alderatuta hobekuntza txikiak ere antzematen dira. Ildo beretik etorkizunarekiko konfiantzak ere maila onean jarraitzen du, 46,9ak uste baitu lurraldearen egoera ekonomikoa egonkor mantenduko dela eta 16ak hobera egingo duela. Eta 26,8a berriz usten du okerrera egingo duela. Gizarte arloan, etxebizitza da gipuzkoarren kezka iturri nagusia eta berriz, horrela adierazten du inkesta honek ere, eta 75,8ra iristen da. 2025eko abenduan erregistratutako 54,3aren eta 2025eko maiatzeko 50,2aren gainetik. Bigarren lekuan enplegua eta lan egoera dago, 22arekin, ondoren osasuna, 20,8arekin, eta laugarren lekuan herritarren segurtasuna 14,5arekin. Beraz, etxebizitza, enplegua eta osasuna dira berriz ere lurraldeko herritarren kezka nagusiak. Ongizate emozionalaren maila altuak izaten jarraitzen du eta aurreko neurketekin alderatuta egonkor mantentzen dira oro har. Gipuzkoako herritarrek 7,41 punturekin baloratzen dutelako beraien animo egoera eta oso modu positiboan baloratzen dute beraien familia eta gizarte sarea, 8ko puntuarekin. Hori da hain zuzen, azterlan honetako adierazlerik onena. Soziometro honek azken neurketen arabera zerbait berrestekotan Gipuzkoak egonkortasunetik aurrera egiten duela da. Gizartearen eta lurraldearen erronka nagusiei arretaz eta erantzukizunez aurre eginez, baina bere ekonomian, ongizate ereduan eta komunitate gisa dituen indarguneetan konfiantza mantenduz. Baita ere, azken soziometro honek politikarekiko konfiantzaren pixkanakako berreskurapena erakusten du. Horrela, politikan konfiantza dutela adierazten duten pertsonen ehunekoa 28,8koa da. 2023an erregistratutako 17,2aren aldean. Aurrerapena beraz, nabarmena da, baina mesfidantzak nagusi izaten jarraitzen du 67ko portzentai batekin. Era berean, esan behar da baita ere, euskal erakundeekiko balorazioa positiboa dala, horrela mantentzen da, eta erakundeekiko hurbiltasunaren ordenak herritarren pertzepzioa markatzen jarraitzen du. Horrela, udalak dira baloraziorik onena jasotzen duten erakundeak, 10tik 5,52ko puntuazioarekin, gero Gipuzkoako Foru Aldundia dago, 5,43ko puntuazioarekin, eta Eusko Jaurlaritza berriz 5,29ko puntuaketa jasotzen du. Espainiako gobernua jarraitzen du erakunde balorazio baxuena jasotzen duen erakundea 3,81 punturekin. Beraz, gipuzkoarrek gertuen dituzten erakundeak baloratzen dituzte, hurbiltasuna, erantzuteko gaitasuna eta egunerokoan presentzia izatea funtsezko elementuak dira konfiantza berreskuratzeko. Lider politiko nagusien ezagutzari eta balorazioari dagokionez berriz, Eider Mendoza diputatu nagusiak baloraziorik onena lortzen jarraitzen du eta ezagutzan ere nabarmen gora egin du. Horrela, foru aldundiko arduradun nagusia herritarren 51,9ak ezagutzen du eta kudeaketa eta jardunaren baloraziorik onena jasotzen du, 10tik 5,73ko puntuazioarekin. Imanol Pradales lehendakariak 87,8ko ezagutza maila du eta Espainiako presidente Pedro Sánchezek berriz 98,6koa. Eta azkenik hauteskunde prospekzioa ere jasotzen du soziometro honek eta EH Bildu kokatzen da berriro lehen indar gisa, botoen 29,9ko estimazioarekin, eta honek 23 batzarkide izatera eramango luke. Eusko Alderdi Jeltzaleak berriz 32,9ko babesa jasoko luke eta 19 ordezkari izatea lortuko luke. PSEk berriz 14,1ko botu portzentaiarekin 7 ordezkari lortuko lituzke, Alderdi Popularrak botoen 5arekin ordezkari bat eta Elkarrekin Podemos Sumar multzo horrek 5,2ko babesa estimatuarekin batzarkide bat lortuko luke. Emaitza hauen ondorioz, gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundian dagoen gobernu koalizioak bere babesak mantentzeaz gain igo egingo luke eta gehiengo osoa lortuko luke Gipuzkoako batzar nagusietan, hirugarren alderdi politikoren babesaren beharrik gabe. Como decía en euskera, según el nuevo sociómetro de Guipúzcoa, la ciudadanía guipuzcoana sigue mostrando confianza en su situación personal y también en el futuro del territorio. La situación económica personal obtiene una valoración media que alcanza casi los 6,70 puntos sobre 10 y el 82,3% de las personas encuestadas le otorga a su situación una nota igual o superior al 6 y el 80,5% considera que durante el próximo año su situación se mantendrá estable o incluso mejorará. Esta nueva encuesta retrata de esta manera una sociedad que mantiene una percepción positiva de su bienestar y también de su calidad de vida. Junto a esta percepción favorable, la encuesta confirma que la vivienda y las cuestiones económicas continúan concentrándose como principales preocupaciones de la ciudadanía y se consolidan como algunos de los grandes retos del territorio para los próximos años. Este sociómetro refleja una sociedad que mantiene esa percepción positiva de su bienestar y de su situación personal, pero que al mismo tiempo también es plenamente consciente y exigente respecto a los grandes retos colectivos que Guipúzcoa deberá afrontar en los próximos años. Como decía, la vivienda se percibe como el principal reto del territorio para el 65,8% de los encuestados, pero hay que decir también que existe una diferencia considerable entre la percepción del problema y la incidencia directa en la vida cotidiana de las personas, porque el porcentaje de quienes afirman que realmente el problema de la vivienda tiene una incidencia directa en su día a día y personalmente les afecta de manera directa se sitúa en el 22,3%. La realidad cambia de forma notable entre la población joven, porque las personas que están entre los 18 y los 29 años, para ellos el impacto directo del problema de la vivienda les afecta en un 40,4%, lo que confirma que estamos ante uno de los grandes desafíos generacionales y ante una cuestión que es clave para la emancipación y para los proyectos de vida de nuestros jóvenes. La encuesta se ha realizado mediante entrevistas telefónicas a 1.500 personas mayores de 18 años que residen en Guipúzcoa entre los días 25 de junio y 1 de julio y se recogen en la misma las impresiones y valoraciones de la ciudadanía ante los diversos temas sociales y políticos. Los 6,69 puntos sobre 10 con relación a la situación económica personal son el dato más elevado de la serie reciente que mantiene su tendencia positiva y esta buena percepción se refleja también en la evolución del nivel de vida. El 51,3% de la ciudadanía considera que su situación se ha mantenido estable en los últimos 2 o 3 años y el porcentaje de quienes creen que incluso ha mejorado aumenta hasta el 21,5%, un punto más que en la medición de diciembre. Y en paralelo continúa reduciéndose afortunadamente el número de personas que consideran que su situación ha empeorado, pasando del 37,4% en septiembre del 2023 al 26,8% actual, lo que supone una reducción de 10,6 puntos en menos de 3 años. A grandes rasgos, pues, se mantiene esa tendencia hacia una percepción positiva del territorio y en algunos indicadores incluso se observan ligeras mejoras respecto a mediciones anteriores. En sintonía, la confianza en el futuro también se mantiene en buenos niveles, al estimar el 46,9% de los encuestados que la situación económica del territorio se mantendrá estable y un 16% considera incluso que mejorará, mientras que, el 26,8% prevé un empeoramiento. La vivienda se consolida, pues, como la principal preocupación de la ciudadanía. Alcanza ese 65,8% muy por encima del 54,3% que se registró en diciembre del 25 y más por encima del 50,2% de mayo del año pasado. El empleo y la situación laboral ocupan el segundo puesto en preocupación con un 22,2%, seguidos de la sanidad en un 20,8% y en cuarta posición el problema de la seguridad ciudadana o de la falta de seguridad ciudadana, que se sitúa con un 14,5%. Los niveles de bienestar emocional continúan siendo elevados y se mantienen prácticamente estables respecto a mediciones anteriores. La ciudadanía guipuzcoana valora su estado anímico en un 7,41 puntos sobre 10, mantiene una valoración muy positiva sobre su red de apoyo familiar y también el social, que alcanza una puntuación que supera los 8 puntos y este es el indicador mejor valorado de todo este estudio. Si algo confirma el sociómetro es lo que vienen reflejando las últimas mediciones de que Guipúzcoa avanza desde la estabilidad, afronta con atención y responsabilidad los principales retos sociales y también del territorio, pero mantiene la confianza en la economía, en su modelo de bienestar y también en las fortalezas que tiene como comunidad. También este sociómetro refleja una recuperación gradual de la confianza en la política. El porcentaje de personas que manifiestan confiar en ella se sitúa en un 28,8% frente al 17,2% que se registraba en 2023, si bien este avance, aunque es destacable, también hay que decir que la desconfianza sigue siendo mayoritaria y alcanza el 67%. También hay que destacar que se mantiene la valoración positiva de las instituciones vascas y, en orden de proximidad, continúa marcando la percepción ciudadana. Las instituciones más cercanas, los ayuntamientos, son la institución que la ciudadanía mejor valora, con 5,52 puntos sobre 10, seguido de cerca por la Diputación Foral de Guipúzcoa con 5,43 puntos sobre 10 y el Gobierno vasco con 5,29. La institución peor valorada sigue siendo el Gobierno español con 3,81 puntos. La ciudadanía guipuzcoana traslada, pues, que las instituciones más próximas son las mejor valoradas, porque esa capacidad de respuesta, la proximidad, la presencia en el día a día siguen siendo elementos fundamentales para recuperar la confianza. En cuanto al conocimiento y valoración de los principales líderes políticos, la diputada general de Guipúzcoa, Eider Mendoza, sigue obteniendo la mejor valoración y repunta notablemente en conocimiento. De esta manera, la máxima responsable foral es conocida por el 51,9% de los encuestados y es quien obtiene la mejor valoración también en la gestión y en el desempeño de sus labores, con una puntuación media de 5,73 sobre 10. Le sigue el lehendakari Manuel Pradales, que con un conocimiento del 87,8% es el segundo mejor valorado, y el presidente español en tercera posición. Y finalmente, también se contiene en este sociómetro una perspectiva electoral que situaría a Euskal Herria Bildu como primera fuerza del territorio con un 39,9% de los votos, que le llevaría a conseguir 23 representantes en las Juntas Generales de Guipúzcoa. Le sigue el Partido Nacionalista Vasco con un porcentaje de voto estimado del 32,9% y que conseguiría 2 junteros más de los que tiene actualmente, alcanzando los 19. El Partido Socialista de Euskadi, con un porcentaje de voto de algo más del 14%, mantendría su representación de 7 junteros. Luego estaría Podemos con un 5,2% de voto estimado y un representante. Y finalmente el Partido Popular con un 5% de los votos y también un representante, lo que llevaría a que la actual coalición de gobierno de la Diputación Foral pudiese alcanzar la mayoría absoluta en juntas sin necesidad de un tercer socio. Y hau izan zian, gure aldetik, soziometro honetatik ateratako datuak, edo gure ustez behintzat atera direnetatik, nabarmentzeko datuak. Galderarik ero baldin badaukazue? Bai, hemen esaten duzu lehenengo aldiz, lortuko luketela EAJk eta PSek, gehiengo absolutua hori izango da egindako soziometroari dagokionez, ez? Ze lehendik ere lortu dute gehiengoa. Bueno, legealdi honetan ez. Ez, bai, horregatik esan dut. 2023tik, hauteskundeak izan zianetikan, orain arte egin ditugun neurketetan lehen aldia da, gobernu koalizioari gehiengo osoa ematen dion, soziometro honek ematen dio lehenengo aldiz. Bai, hori da. Sí, una cosa, según los datos de enero del sociómetro, Bildu tenía un 39,4, 23 escaños, y PNV tenía 32,9, 18. Y ahora, con el mismo porcentaje, el PNV, ¿por qué le sale un escaño más? Bueno, porque yo creo que lo que se destaca principalmente también es un descenso de apoyos al Partido Popular y a lo que es, el mundo Podemos, Sumar, y luego está la ley de D'Hondt. Al final, sabéis que Guipúzcoa se divide en 4 circunscripciones y el recuento de votos y la estimación de voto y el reparto de escaños de las Juntas Generales se hace en 4 zonas territoriales distintas. Entonces, depende de cómo se mueven los porcentajes de voto en cada una de esas circunscripciones electorales, la ley de D'Hondt te acaba repartiendo los escaños de esta manera. Es verdad que el porcentaje de voto de los dos partidos mayoritarios no varía tanto, sí igual el descenso de los partidos más pequeños es más notable en este sociómetro y la pérdida de esos apoyos se reparte entre los grandes y es un poco también teniendo en cuenta esa división por circunscripciones que tiene el territorio, que no es una única circunscripción Guipúzcoa cuando hablamos de las elecciones a juntas generales, sino de cuatro. Y se ven los movimientos en la circunscripción de Donostialdea y en la de Bidasoa. Es donde se producen los cambios, las pérdidas para unos y las ganancias para los otros. Azkenekoei euskeraz gustatuko litzaidake aldaketa handienak edo nun laburpen bat, orain kontatu duzuna, eta nun ematen diren aldaketa nagusiak. Bai, egia da soziometro honetan, Gipuzkoako bi alderdi nagusien boto estimazioa edo boto portzentaiak ez daukala aurreko soziometroarekiko aldaketa handiegirik, baina egia da, hobekuntza nabarmena daukatela ordezkaritzaren ikuspuntutik. Eta hori gehiago da alderdi txikiek daukaten jaitsieraren ondorioz. Gainera kontuan eduki behar dugu Gipuzkoako batzar nagusietako ordezkaritza aukeratzerakoan Gipuzkoa ez dela hauteskunde barruti bakarra, baizik eta lau hauteskunde barruti ditu, eta kasu honetan Donostialdeakoan eta Bidasoakoan gertatzen dira mugimendu hauek. Bai alderdi popularrak eta Podemosek galtzen du indarra, eta bi alderdi nagusiek beraien botu portzentaiak gehiegi aldatu gabe, onura jasotzen dute hortik, eta beraien ordezkaritzaren handitze bat dakar nabarmen Eusko Alderdi Jeltzaleak bi ordezkari gehiago lortzen dituelako. Pixka bat hori da azalpena. Besterik? Nik gai honen inguruan ez, baino hemen ja uztailean gaude eta trafikoaren inguruan ze irteera operazioa, ze aurreikuspen dituzue, ze datu dauzkatzue eskuartean? Esan behar dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak dagoeneko ja uztailaren hasieratikan martxan daukala udarako beti jartzen den dispositibo edo oporretako neurri berezi horiek, eta beti izaten dira uztailean egun batzuk trafiko gehien espero izaten dianak, eta horiek izaten dira batez ere uztailaren 24, 30 eta 31 eta baita ere abuztuaren lehen eguna, eta hor pilatzen direlako alde batetik oporrak hasten direlako, baita ere nazioarteko trafikoa eta baita ere batez ere Afrika aldera jaisten diren, Europatik jaisten diren kotxe guzti horiek, ez? Eta gure aurreikuspena da trafikoaren hazkundea urtero gutxi gora behera horrela izaten da, 1% edo hastea aurten ere. Eta hortarako guk datuak jasotzen ditugu bereziki, autopista edo bidegik manejatzen dituen datuak, peajeetan dagoen mugimendua, bai Zarautzekoan eta baita ere Behobiakoan, eta horren arabera baita ere indartu egiten dira bi puntu horiek, kobratzaile gehiago eskuz kobratzeko, baita ere bidegi eta trafiko ertzaintza, eta batez ere muga inguruan Irun eta Hondarribiko udalekin ere koordinazioa martxan jarri zen pasadan urtean, eta horrek ere asko arindu zuen beti inguru horretan gertatzen diren trafiko pilaketak, eta printzipioz horiek dira aurreikuspenak. Gaur prentsan bai agertu dira datu batzuk harritu gaituenak, gu behintzat ez ditugulako datu horiek eskuartean, eta guk prebisio bezala hauek dauzkagu. Bai. Sí, en cuanto al tráfico, a la afluencia de tráfico que se espera para este verano, hay que decir que desde Bidegi, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, ya está en marcha el dispositivo especial para verano desde principios de este mes. Siempre suele haber unos días críticos en los que se espera mayor afluencia de tráfico, que suelen ser el 24 de julio, el 30, el 31 y el 1 de agosto. Porque ahí confluyen diferentes momentos y diferentes situaciones que llevan a ese incremento de tráfico. Por una parte, el inicio del periodo vacacional, también el propio tráfico internacional y luego también lo que solemos llamar la operación del estrecho, que supone, bueno, pues el paso por nuestras carreteras de muchísimos coches que vienen de Europa hacia África. Nosotros, como más o menos es una previsión que anualmente se repite, esperamos un incremento aproximado del 1% del tráfico respecto al año anterior y nuestros puntos de medición principalmente son los peajes de las autopistas, tanto el de Zarautz como el de Behobia. Y ahí reforzamos el servicio que se ofrece en ambos peajes y luego, por supuesto, la coordinación con la Ertzaintza y también con los ayuntamientos de Irún y de Hondarribia, que desde el año pasado esa coordinación la verdad es que ha dado buen resultado porque no se producen tantos atascos como se producían antes en esa zona, más allá de lo que se pueda dar en el otro lado de la frontera, que depende de la gendarmería y ahí nosotros no podemos actuar. Pero sí es verdad que algunos datos que hoy salían en prensa nos han sorprendido porque nosotros no manejamos ese incremento de afluencia de tráfico y más o menos la previsión que hacemos y que es la que se repite más o menos anualmente, es la del incremento de un 1%. Besterik? Listo, eskerrik asko.